Bueno, oraingo dugu 30. ariketa. Hemen ere lau sistema agertzen dira. Haren kasuan x bideri berdin 15 eta x karratu gehi karratu berdin 34. Bueno, ekuazio ez linealak, beraz hemen ordezkapen metoda erabili izango dugu. Hemen hasten gara beti arazo barreinarekin, hau da, zein ekuaziotan ze ezezagun bakandu. Bakantzerakoan ezezagun bat ordezte metoda erabiltzeko, ez da bat ere komenigarria erroak sortzea bakantzerakoan x-a. Beraz, x karratu, y karratu agertzen denean, ez dugu bakandu behar hortik. Komplikatzen dalako, eta bestetik normalean plus-minus erroa, plus-minus hori ez denez, ez duzuen ez ipintzen, eta normalean horren kasatzen da. Simpleago eratuko da beti, askatzea karratu ez dakon bat. Adibidez, goian, x edo y. Nik adibidez, kasu honetan, y askatuko dugu. 15 zati x. Principios, sistema honen soluzioak x eta y biak desberdin 0 izango dira. X bideri 15 bada, ez x, ez y izango da bemon 0. Horrek esan nahi dau, hau egin dugunean ordezterakoan beste ekuazioan sortzen da x-a izendatzailetan duen ekuazio bat. Eta ekuazio horietan egiaztapena egin behar izango dugu. Beti x-a ordezterakoan izendatzailetan zer emoten duen edo ez ikusiz. Kasu honetan, soluzioa izateko lehenengo ekuazioan ezin denez emon 0 badakigu ez da lagongo arazorik. Dena den, zuek errudun ekuazio bat edo izendatzeetan x-a duten ekuazio mota bat, agertzen danetan, zuek egiaztapena egin. Ogutxinez ipini, ez duen ez emoten 0 ordezterakoan izendatzeletan, baliogarria soluzioa. Bueno, horreztuko dugu. Orduan, geratzen da, bigarren ekuazioa geratzen da, x karratu gehi 15 zati x berbi berdin 34. Hau da, x karratu gehi 15 berbi da 225 zati x karratu berdin 34. Hemen, egin behar dugu, ekuazio osoa bider izendatzelen emekatea, izendatzele bakarra dagoenez, bider bera egin behar dugu. Beraz, bide x karratu egingo dugu da. Eta geratzen da, x berlau gehi 225 berdin 34 x karratu. Hau da, geratzen da, x berlau ken 34 x karratu gehi 225 berdin 0. Hau da, ekuazio bikarratu bat. Bale? Gogoratu, ekuazio bikarratuetan, erabletan prozesua da t ordeztea, x karratu t ordeztea. T berdin x karratu. Eta horren, geratzen den ekuazioa da t berbi ken 34 t gehi 225 berdin 0. Eta hemen t askatuko dugu. Formulas. 34 plus minus erro 34 berbi ken lau bider bat bider 225 zati bi bider bat. Eta moten dau 34 plus minus erro 34 berbi 1156 ken lau bider bat bider 225 da 900. Erro barruan dagoena emoten dau 256 eta horren erroa 16 da. Zati bi. Horren daukagu 34 plus minus 16 zati bi. Ez pentsak kristoan naizela, nik kalkulatu izan ditut aurretik balioak kalkuladorarekin. Berdin, teren balio bi urtengo dira. 34 gehi 16, oda, 50 zati bi, 25, eta 34 ken 16,
18 zati bi, iru. Behatzi perkatu. Horren dakogu. T berdin 25, horrek esan nahi dau. X karratu dala 25, hau da. X dala plus minus bost. Vale? T honekin, X kalkulatu dugu, X bi balio urten direnez, balio bakoitzarekin kalkulatu behar dugu bere ia. Beraz, I denez 15 zati X, 15 zati bost, iru, kasu honetan. X-a minus bost danean, I izango da 15 zati minus bost, minus iru. Ditugu bi bikotea. Eta T bederatzi danean, daukagu X karratu berdin bederatzi, hau da, X berdin plus minus iru. Horren, X-a iru danean, kalkulatuko dugu I 15 zati iru bost, eta X-a minus iru danean, kalkulatzen dugu I, eta da, 15 zati minus iru, minus bost. Beraz, lau soluzio ditu sistema honek. Vale? Lehen komentatu dut, holako ekuazio bat agertzen danean, egiaztapena egin behar dela. Claro, hemen lehen komentatu dut hasieran, zelan dakigunez, X-a ezin izango dela emon 0, eta izinatzele bakarra 0 denez, bueno, egiaztapena ez dakit sobran dagoen, baina bueno. Dena den, zuek beti egin. Hau da, esan, izendatzailetan, izendatzailean ordezterakoan, 0 ez duen ez emoten, baliogarria dira soluzio guztia. Vale?